txuria, horretik epaimeitik, eta abiatu dira, jadanik bai, azkaria harrapatu gaitu zezenak, abiatu dira neskak, eta badoaz, txampa bizian, lehen kaletik Bizkaitarrak, bigarrenetik Kataluniarrak, hirugarrenetik Gipuzkoako ordezkaritza, laugarren kaletik Rias Baixas, gogoratu atzo bezala Gipuzkoan selekzioa dugula, Ardatza, Getaria Tolosako emakumeek osaturikoa, eta ordezkaritza, Arraunlari Bana, bai Hondarribiak eta baita Zumaiak. Hasieran Kataluniak 2 segunduko atzerapena jadanik, eta beste 3 ontziak pare-parean, txampa bizian baliozkoa da noski irtera, eta hemen dituzue Bizkaitarrak, Iratxe, Ortiz, De Pinedo, Gaztea patroilanetan, entenatzailea Raúl Amundarain. Eta Gipuzkoa orain estropadaren buruan, segundo batera, Rias Baixasekoa Galiziarrak eta Bizkaia, 4 segundora Katalunia, eta hasiera-hasieratik ikusten da hemen buruka handia dagoela, buruka psikologikoa ere bai baserri, burua hartu nahian, eta batipat bigarren posturako Gipuzkoa eta Bizkaiaren artean asko dagoelako jokoa. Bai, zailkapenean puntos bateratuta daude, berdinketa daukate 17 puntokin, eta pixka bate hori hautsi nahian, ez? Atzo Bizkaiari Gipuzkoak aurre aterazi hartu zion 35 segundoko aldeakin, eta gaur ere hori errepikatu nahiko dute Bizkaiarrekiko eta Galiziakin bai, Galizian atzetik, atzo 4 segundo atzetik ibili zen Gipuzkoarrak, eta gaur apurtzea atera eta aurre hartzeko alegin horretan, ez? Kaleak atzo Gipuzkoak 4. kalea zun, gaur 3. eta alderantziz Galiziak, ez? Gaur 4. eta atzo 3. zun, eta nik uste lehia kanpoko kale horietan egongo dela, ez? Estropadaren buruan Gipuzkoarrak, segundo batera Galiziarrak. Kataluniarrak hemen dituzue begibistan, eta 9 segundoko atzerapenarekin dira, eta poliki-poliki maila hobeagoa ematen, eta Donostiako banderari begira, esan dezakegu, sailkatze estropadan 11 traineru izango direla, emakumeen 11 traineru, eta hoietatik 2 Kataluniatik etorritakoak 3 izango dira Galiziatik, Bizkaiko ordezkaritza bat, Plentzia, selekzioa, baina Plentziaren izenarekin, eta Gipuzkoatik ligan ari diren 3 eta Urkirolak. Eta joan zen urtean bezalaxe, zailkatze estropada Donostierako bigarren asteburuan izango da larunbatean, eta lagunenak joango dira finalerako, igandeko finalerako. Eta Gipuzkoa oso ongi, gaur 11 bateko errentarekin aurretik dira Gipuzkoarrak, 3 segundoko abantaila, Bizkaia 8 segundora, eta erne beraz Galiziarrentzat azken ikurrina irabaztea erronka bada, liga irabazia dute aurreko asteburutik hori ospatu zuten, baina atzo errenta lortu zuten, ia 4 segundo 3:83 Gipuzkoaren aurretik, eta gaur buelta eman nahi dio egoerari Gipuzkoako ordezkaritzak. 2 segundorain Gipuzkoak Galiziari, Bizkaia 8 segundora da, aurreratu daiteke gauzak asko aldatzen espadira beraz. Zailkapen nagusian Galiziaren atzetik bigarrenak Gipuzkoarrak izango direla. Jadanik 3 traineru Gipuzkoa Bizkaiari, hori baserria erabakiri dago. Bai, ni uste dute buelta ematen koste egingo zaudetela Bizkaitarrari, orain damaten diferentzi hori hartu eta hobetzea, ez? Atzoko segunduak hor daude, eta gaurko ikurrinari begira nik uste dute ziurtatuta daukatela Gipuzkoarrak eta zailkapenen puntu hori ere beren alde puskatuko dela, ez? Galiziarrak hor daude, oraingoz 2 segundora, eta izango litzake ligan zehar bigarren ikurrina irabaziko ez lutekela, lehenengo ogroben jokatutakoa Gipuzkoako selezioak irabazizun, eta gaineko guzila Galiziarrak irabazi dituzte, ez? Hor da beraz lehia, liderrak ligako garaileak Galiziarrak, baina gaur azken estropada honetan Euskotren Ligaren 8. jardunaldian Gipuzkoarrak oso indartsu 3 segundoko errentarekin. Bagoaz orain une batez Galiziarren ontzira. ¡Ay, Dios, qué mejor! Ahí estamos mejorando, ahora amplitud. ¡Ah, pleno, ahora Marina! ¡Ay, ahora oscura! ¡Chau! Miremos la otra. Patroilanetan Maria López gaurko honetan, eta abantaila hortxe da 3 segundo Gipuzko aurretik. Bizkaia 15era, urrutiago Kataluniarrak, eta Gipuzkoarrentzat gaurkoa oso erronka polita da, eta momentuz estutzen ari dira, eta ikusiko dugu gero poparian ze gertatzen den. Brankaz momentuz errentatxoa lortu dute. Estribor, vale.
Bai, eta garrantzitsu izango da Ziabogare bai, ez? Haizeak barrura botzen du eta hor pixka bat gehiegi arriskatu gabe Ziabogan irtera hori taldeak nola ematen duten, horre oso esanguratsu izango da, ez? Eta esan Galizia eta Gipuzkoan arteko lehia hori, borroka hori mantentzen doala eta horre Bizkaia eta Katalunia atzean geratzen nahi direla, ez? Eta aurreneko bi talde horiek eutsi egiten diote, ez? Hemen dituzue Galiziako ordezko arraunlariak, arreta hondiz telebista jarraitzen, gero Juan Alegorburuk inguruan izango du, hoietariko neskaren bat, emakume bat, jokoan dago Zarauzko ikurrina. Gipuzkoa egoerari buelta eman nahian Galiziak atzo lorturiko errenta orain une honetan gainditua dute. 3:83 lau segundo hortxe parean genituzke biegunetako denbora kontutan hartuta. Erne orain Ziabogekin hasi dira eta aurretik Gipuzkoarrak garbi 5:45. Orain 3 segundu terdira Galiziarra. Hor dira, maniobra ostean berriz erritmo hartu nahi. Hemen dator lehen kaletik, pantailaren behekaldetik Bizkaitarren ontzia. Iratxe Ortiz de Pinedoren agindutara. Orantxe, 24 segundoko atzerapenarekin. Bizkaitarrak, 6 minutu eta 20 segundo. Haientzat eta hor dira Kataluniarrak. Hurbiltzen baita ere, Balizara, bigarren kaletik. Hemen dira, orantxe 41 segundoko atzerapenarekin, 6 minutu eta 27 segundo Kataluniako emakumentzat, eta Nuri Arrul aurrekoak nahiko lan hor bere arraun txikiarekin maniobra behar bezala amaitzeko, Baserri. Bai, horre ikusi da, hori, pixka bat, eskarmentu pixka bat falta, eta horre ezinean, Ziaboga neko kostata eman dute. Eta albistea buruan dago, orain poparian Gipuzkoak 6 segundoko errenta Galiziari, eta Bizkaia 28 segundora da, une honetan Zarauzko ikurrina irabazteko bidean dira Gipuzkoarrak, eta benetan albiste garrantzitsua litzateke hau, Gipuzkoako selekzioarentzat eta kolpetxo bat Galiziarrentzat. Galiziarrek azkenean ere irabazi nahi, ligako ikurrinari garrantzitsuena hauxe delako Zarauzkoa, baina momentuz orain poparian Gipuzkoaren errenta gora doa, 7 segundo Gipuzkoak Galiziari, Baserri. Ongi ari dira Gipuzkoarrak, hementxe dituzue Javier Etxabet, Angel Arrañaga dira prestatzaileak, eta Ardatza, Getaria Tolosa Arraun elkarteko emakumeek dute ontzi honetan, eta Gipuzkoarrak dotoreari dira, eta atzetik dena eskatzen entzuten duzuena Maria López da Rias Baixaseko patroia. Eta prestakuntzaz aparte buruko prestakuntza berko dute Galiziarrak ere bai, orain arteko batez besteko ligan estropada guztietan aurretik ibili dira, eta guain beren buru atzetik ikuste horrek ohitu gabia dago, eta daude eta hortare ikasi egin behar da, ez? Atzetik jondare, ez amurrematea eta eustea, ez? Zerbait errekuperatu da une honetan Galizia, 5